Kaixo kuadrilla, zer moduz? Ongi etorri Gipuzkoan Gazte Digitalaren programa berri batera. Negua gertu dago, niakuk emango dizuegu, zerkin berotu. Gaur gurekin txika sobresalto izango da pandemiak. Operazion Tripoko Akademian harrapatu zion eta orain bere ibilbide profesionalari forma ematen ari da. Adi entzungo ditugu bera kontatutako zenbait kontu, benetan elkarrizketa interesgarria eskaini baiteko. Prest, gu bai! Maialen, txika sobresalto, eskerrik asko, tartetxo eskaintzagatik kontzertu horretik, zer moduz? Zuei, pues beti urduri, tio, atzo egon nintzen Kerobiarekin abesti bat kantatzen eta batean zegoen ere kuadrillako bat nire alboan eta tia, no puede ser eta nik baiet, beti berdin, jartzen super urduri eta ez zait pasatzen. Orduan, atzo Kerobiarekin aritu zinen, Gipuzkoan Gazteturreko kontzertua Hondarribian emango duzu, noiztik zaude urduri? Pues denbora guztian urduri, bai. Batean igual ez ditugu kontzerturik hilabete batean, ez? Igual, eta orduan, bai, deskantzatu egiten dut. Baina bestela, beti urduri, tio. Eta urduritasun horrek neurri batean faktura ere pasatzen dizu? Bai, behitu, orain daukat horrelako begian un orzuelo de puta madre, tripa, batean supergaizki, jartzen naiz gaixorik, porque, claro, sistema nervioso, loko. Eta gaukazu ritualik edo urduritasun horri aurre egiteko edo ez? Niri pasatzen zait, uste dudala beti zerbait pagatu behar dudala kontzertua egin baino lehen. Niri gustatzen zait zerbait gaizki ateratzea boloa baino lehen. Rollo, erroto kuerda, ha pasado algo chungo, hemos pinchado rueda, hor ni ja lasaitu egiten naiz. Errate dut, ostia, ja, pagatu dut, orduan orain ongi aterako da dena. Neurri batean, Maialen, kontzertuak eskaintzen dituztenek Gipuzkoan Gazteturren galdezka gabiltza, ia pandemiak beraien karrerari nola eragin dio neurri batean, kontzertu gutxiago izan dituztelako, entsegoak egiteko ere komplikatu izan delako, neurri batean musika zerbait arriskutsu bilakatu dela, dirudielako, zut nola bizitu duzu? Ez que nik bizitu dut arraro, beste guztiak baino arraroago igual, ze ni egon nintzen Operazion Triunfon, orduan bapatean atera ginen justo pandemia hasi zenean, beraz, niretzako izan da dena super arraro, ze bapatean banituen baliabide berriak musika egiteko, baina aldi berean dena mundua zegoen bezala. Eta orain, zure ibilbide profesionalari forma itxura ematen ari zara pixkanaka, sentitzen duzu alako beharrik reality horretatik aldendu behar izateko, hau da, atzean utzi nahi izatea, ez ezabatzea, baina nahiago dut atzean utzi nolabait jendeak ere ez dezan beti lotura hori egin, ez da? Bai, hau reality hartatik atera zen, sentitzen duzu behar hori zu? Ez, azkenean, reality horretan ezagutu ninduten ni, nire kideak, zeni nengoen nire, denbora guztian, pues nire banda, pues ez dakit nor, azkenean ezagutu dute Maialen eta txika sobresalto orduan, berdin zait, uste dut bai badagoela hor jendearen buruan pixka bat lotura arraroak, ez igual. Pues joan zara Operazion Triunfora, igual ez dituzu abestiak zu konposatzen. O igual, estena indi batean, igual como que no pegas. Baina hori dira jendeak egiten dituen loturak. Nire berdin zait. Baina jendeak lotura horiek izateak ez zaitu kezkatzen? Ez, bere arazoa delako. Nik uste dut dela bere arazoa. Orduan nik jarraituko dut egiten nahi dudana, eta igual momenturen batean ikusiko dute, oye, hostia, me sigue sin gustar esta tía idiota, baina behitu, ¿no? Pero que no sea porque ha estado en ese reality. Claro, o ez, o yo que sé, es que bakoitzak pentsatzean nahi duena, baina ni ez dut ies egin nahi, ez dut horretatik ies egin nahi, beste batzuen preiritziek erruz, es que no. Gogoratzen duzue Dragoian ibiltzen ginenean zertzen ematen ziguten gauzarik onena? Eta ez, zenaiz, kolpea zari ematen ziguten globoa zari naiz. Baina globoarekin zerbait egiten saiatzen baginen, segituen lehertzen zen. Behetzaio hori gertatzen gure astenetako gonbidatuari. TikTok alemaniar honi ez zaio eskuetan globorik lehertzen.
mota guztietako elementuak egiteko gaira. Pertsonak, animaliak eta baita hau ere. Kaixo, Julen Iraola naiz, abeslea eta pianojoalea eta Izaroren hainbeste kantua abestuko dizuet. Gorde dute zeroa, epen lainoek, agurkeinoa, zelazioen, ordurik gabeko egunen, ezerdiz, gatza zordain dirudite, gauzarien. Gauak antzi dira, soinekoz, mundua biluzik, ezagutzeko, arnasa elkar banatzen, izaretan burua zutik mantentzeko, egun luzetan. Maite duenak, maite du maitatzen, sei zati ditu igargiak aurten. Maite duana, maite dut hainbeste, jasotzen dudalako, ematen dudan beste. I wanna stay out all night. Let's watch the sunrise. I can't remember the last time I felt so high. Dago gauza bat asko gustatzen zaidana, eta aipatu duzu dagoeneko ez, realitian bertan ikusi genizunok, asko ikusi genuen, zure bandarekin daukazun lotura hori ez, eta gaur egun ere, sareetan jarraitzen zaitugunok eta ikusten dugu, askotan direla detaile txikiak, baina beti dauzkazula presente, balioan jartzen dituzula, eta hori askotan ez da gertatzen, ez? Abeslari askok bere burua saldu nahi dute eta listo, ez? Baina zuk zure indar hori ere aprobetxatzen duzu bandari garrantzia emateko. Zergatik egiten duzu hori? Claro, pues inteligente naizelako. Tal Claro, cual. osea, te quiero decir, oso baliotsuak dira, orduan nik haiek atzean ustea, pues no es de tener muchas luces, Baina uste dut. askok ez dute egiten. Pues ez? igual no tienen muchas luces, ez dakit, o igual badago horrelako ego bat, ez dakit zergatik, baina eske egia esan denak gara txika sobresalto, no? Guztien artean sortu dugulako hau eta eraiki dugu hau gutxinaka eta ostia, ni joan nintzen haien etxera, igual joango naiz Operación Triunfo Kastinera, Karo, egin dugu dena elkarrekin. Eta, ze esan zizuten? Pues baietz, pues eso, que... Baiet! Claro, pues azkenean haiek pues, se preocupan. Eta beti, ostia, aber ze punturaino jarri behar da musikala dena, pertsonalarena den aurrean, ez? Orduan. Eta zuk uste duzu zure taldekidek zu akademia barruan ikusten zintuzte denean, bazutela beldur hori, Maialen ateratzen denean ez dugu gutaz ezer jakin nahiko. Que ba hori, gainera egin dugu barrepillo bat, Bai. porque les decían, Chapa, ¿lo quieres contar? Esaten ziguten hori, aquí, ¿ahora qué vais a hacer? Tenéis que buscar el grupo y eso, ¿Por qué? Yo no entendía la frase, baina bai. Jende guztia horrela pentsatzen zuen, egia da. Jende guztia pentsatzen zuen, behartzen zaituztela, egitera beraiek esaten dutela, baina, Maialenek beti egiten du berak nahi duena, Entrevista bat o argazki batzuk, pues igual egiten ditut nik naizelako aurpegi hori, baina gero haiek egiten dituzte beste lan batzuk, igual ez direla hainbeste ikusten, baina dira igual de garrantzitsuak. Bailando Raro, azken singlea da, etorkizunera begira, ze itxura izango du aurrerantzen aterako duzuenak, ze formari da hartzen?
Ez dakigu, ari naiz oraini harmonia eta pianoa ikasten, Diego Arroyorekin. Ez dakit, ateratzen dira gauza desberdinak. Batean harmoniak igual diferenteak dira, ze depende ze instrumentoren bitartez hurbiltzen zaren musikari, pasatzen dira gauza desberdinak. Orduan, no sé, me divierto mucho. Suposatzen bailando raro da, muy electrónica, igual. Gu beti izan gara organikoagoak, azkenean, yo creo que la cabra tira al monte, baina ez dakit, igual batean nos da por... Batek daki, ez? Claro, batek daki, egingo dugu nahi duguna, osea que... Ikusi zaitugu baita ere gaztean epaimaikide izan zarela cover lehiaketan, ez dakit rollo horrek ere tiratzen dizun, gustatuko litzaizuen pixka telebistara saltoare egitea, etorkizuneko musikariei ere aholkuak ematen. Telebistan gauzak egiten, gauza musikalak egiten, encantada de la vida. Musikalak? Bai, epaimai batean ni de koña. Ez, Pasatu nuen supergaizki. Bai? Bai. Azteko etzaidalako iruditzen musika konpetitzeko zerbait dela. Me pone nerviosa. Ni egon naiz Operación Triunfo. Hori izan behar nizun. Por eso, ya, es como ya, ez zait gustatzen. Eta gero, nien naizela inork errateko, esta sí, esta no, o zergatik hau bai o hau ez. No me gusta. Baina beste gauza batzuetarako, bai, me encantaria. Eta maitzeko, ez dakit harturik hartzen duzun, kontzertuak dauzkazuenean, jarraitzen zaituzten gaztetxoekin egoteko, ia galdetzen dizuete, nik izan nahiko nuke zu izaten ari zaren ibilbidearen antzeko bat, musikako asko gustatzen zait, zer esaten diezuzu gaztetxoei? Ni zaila dela, oso zaila dela, eta asko sinistu behar dutela egiten dituzten gauzetan. Beti erretzen dut, es la misma frase. Creo que esta profesión es demasiado mierda como para no estar haciendo lo que realmente quieres. Nire ustez, iristen baldin bazara leku privilegiatu batera, barruan sentitzen ez duzun zerbait egiten, hostia, me parece muy doloroso. Azkenean, hostia, eske profesio hau ez da bakarrik ikusten dena. Orduan, nire ustez, nire aholkua da beti hemen egon behar dela. Luego ya, todo me parece bien. Eskio gai, Maialen, eskerrik asko. Eskertzaten, mila esker. Eta zorte hongarko kontzertuan ez zen Urduri. Esker mila, bai, Urduri egonen naiz ziur. Bihar arte. Agur. Eskerrik asko. Y todo lo que quiero es escapar de aquellos que ignoraban. Korrika saltoka, urtxintxak bezala, enarako aldetik da. Inorez erbezala, barregiten duzunean. Nunca forcé el encaje, nada prometí, ahora me va bonito solo. No tengo tiempo para que esto me duela, en fin, te veo y se me para todo. Me gusta ver la vida pasar, me gusta verla contigo. Quisiera ser tu bastón al caminar. So click, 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 hasta que cambio el chip. Me monto este hit y me llueve las críticas. Click, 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 hasta que cambio el chip. Me monto este hit y me llueve las críticas. Tu bastón al caminar, y al despertarme tu abrigo. Kuadrilla, eskerrik asko beste astebete zorre egoteagatik. Gogoratu gurekin kontaktuen jartzeko, Gipuzkoan Gaztek hashtag erabili dezakezuela edo sare sozialetik zuzenean idatzi. Bitartean, bizi pozik eta datorren astera arte. Aio!